Dana erderaz, lazorola zartu zinen. Erderaz, dan erderaz, hemen minizat dan erderaz. Den erderaz, den erderaz. Erderaz bai, den erderaz, den erderaz, den erderaz. Gure amamak eta ziten hori etzeki jeben. Erderaz eta dan erderaz, dan erderaz. Deguk erderaz ezkinekion, da erderaz egin beharra genduken. Da beti kastigatu eta ginen. Belorik eta ginen. Euskaraz zike gendunen. Euskaraz ezin gendunen. Erderaz ezkenekio? Zigorture bai. Hor eskua jarrita, por nada. Bino, horrek bino min gehiago ematen zigun tratuak. Oso tristia zen. Ezin zen uleko zuk ikasi, ezin esan, ezin in nahi zenuna, eta ze izango zaitu eta kasera burra. Horrek ematen du, min ondila emate zaitu. La kasera. Zatio, la kasera, hor duen ez duen usten euskera zitien. Hor duen debekauta zeon euskera zitia. Eta nien nintzen tontana, gutxiko dut nintzen, tontana ez nintzen. Eta ez jakin bezernekin da ezer, da ezer. Hale, al peloton de los torpezatzea usten ninduen. Egun maiztu erderaldun, bai erdu erderaz, eta bakin zehik ezkon guri. Euskia zentzun ezkero? Hori, puntuak, gure puntua zeinu izatezan, banku bat edo bestea puntua ezkik imazagun, batzatik azteizna. Ba, ber, dos puntos adelantago, dos mesas, dos bankos, tres bankos, en primer banko, el que tenia aukera banku ze geixen, puntua zeinu geixen. Gudan euskaldunek, tutik ez gendek egun erderaz, eta ezin itzien euskaraz ez. Egote zen, anilu, la alambre bat, erde euskaraz ziet emazten duen, ure ematen zizuen. Eta beste batek euskaraz ziet ezun arte urezuk, ari azkarren atea. Azte buka eran, zeakin anilu horrekin gelditzen bazinen, erreil bat eman behar azte lehenik eskola. Ze anilu ez gelditzen bazinen, azte buruen, erun bizendu zen erri helbi, kastiguen. Derri helbi hor duen diru asko zan. Anilloa izaten duen, kastigu, Hoi, ez alde zu behin, anilloa. Erdera zitzei, euskera zitzei eman zuen, bleixe bat abeste egin zitzen, ezea? Datzena gelditzea, aregin gelditzea zena, kastigu izatezu. Eskolan ez gendeken euskera zitzei. Nik ikusten manun nahi laun bat euskalduna. Bestea, osea, euskera zaizala, ari mangun joan. Eta espazun hartu nahi, behan ahun, eta makila zoatzu hartu, eta hartu nire. Ezeren falta ikan zehazten batzen batzen duen, haiba, jarri hola eta euskera zitzik ez duen nahi zaten. Hola jarri eta ja, euskera zitzetik, maizu bakarra batuta. Zerotan, ja arregla gaine. Eta erraza gaine ez. Eta euskera zein ezkero berba, belauniko. Bueno, nitxea beste iruero, egun guzti belauniko itxen gauen. Porque haitxak esaten asko nintzen itxeko erderaz da. Bai, belauniko. O bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan da ordu bete nola euki, eta holako kastiguk izaten ziren orduan. Entenditzen hasi ginen da, algen duen bezala, paliza gartuta. Hori ba, jo, Erderaz ez da gehiago palizak. Gero, batxilera bukatu gero nean, gero jakin gero guren artian dana, eta gero, oi, zu, zu eurne, oi, Marinibes ordu, Marinibes, zu euskalduna zea eta bai, eta zure bai, oi, nire bai, eta orduan, zazpi urte alkarrekin pasa, eta orduan konturatu ginen euskalduna zea, ez genuen, itz bat esaten. Gara jartan dan-dan-dana erderaz izan zen, izkutu nik bat jartzen duen. Gu launek esan izona da, gu alkarrekin jute genenen kuadrilean izketan kalen, bai jeken duen euskeraz. Baina jartzen ginen tabernan, ja taberna jartzen zinen, beste jende pila bat zen, eta erderaz. Ez que gure gara jartzen unitz bat entzuten, Ba, nero osaba batek multa krepatu izan ditu. Euskeraz egitxite gati, bai. Jo, gure aita, bai, hori bai, bai, hau haitzen duen, jo, gure aita zegan pena. Donosti jen bai joazte bilak, Zendagilean amedikoen gana jonda, eta euskeraz hitz egiten nahi zielako,
izuna esaten da guain, muta. Polizia sekretaz esaten zen, paisanos jantzia, uste benga konmigo, kaskataka. Multa, bai, bai, bai. Behin jugina Pamplona, eskurtzi joa, eman gino zen Pamplona eskurtzi joa, hazi euskeraz kantuen, eida, dano deteniu eta, mojak eta dana deteniu, arrezki joz, eta txintik euskeraz. Eta niko atzereiz, izeba bat, ze pasada eta behin da zein nahuten, rape, idia moztu, euskeraz itezunako. Hautitzi joan norbait egaitu zitzen horreko bat eta venga. Orduan gaina Franco garaien izenake, nire izena ez da euskera dure, baina izen dana kanbio bintziun. Miren Zala, Maria eta Arantxa, gero ez dana izena kanbio bintzituen. Ni Iñaki naiz, baina orduan kendin ziren Iñaki, eta Inazi izan dena ez ne. Oain hamar urte bitartel, ofizialki Inazi izan dena ez ne. Bi laun bagozen behin, Donostian izan orduan. Bagozen bi laun izketan izketan da. Jartzen zaio bota aurrian da. Oiga uste, hable por favor en cristiano, esan zioten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hable en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hable en cristiano, berzita, alde nien ginen. Así es que euskaldunak ez ginen, izago cristianoak. Dotrinieta dan erderaz, eh? Deguk erderaz gaune, guk etxien berba bat beto ontsi bestuitzen erderaz, eh? Eta baina orduen, euskeraz etxe barruen bakarrik, eh? Kanpuen erderaz enbi izan. Eta dana egite gendun erderaz. Eta bakarrikan egite gendun etxian, euskeraz amaki, eta kalien debekatu bat zegoen. Kalien debekatu bat zegoen, euskeraz itxeitea. Eta gehi txagundakoan, eh? Klaro, egun guzi jarderaz batzatzen gendun izketan, eta etxagun derderaz azte ginen, unien kontua. Egun guzi erderaz, eta etxagun da erderaz azte ginen. Izketan, joezuz, goe eta bakizu zertzate zigun. Bera, hemendik kanpo etxen inportek frantzesez aitze bazatere. Baina hemen euskeraz. Ez dut zigun, hemen euskeraz da. Kontuetu gabe azte ginen erderaz, eta nahiko izate genuen. Izen da, opita, deitz, ujuiti hola nahiko izate genuen, baina egin zertako zen. Baina gu kontuetu behar azte ginen erderaz.